Ze gorputza duen abona, Bai, bira, da frutala, baina esentzia galdu gabe. Hau ez da artisaua. Igual Paula nire izango da. Artisaua ez da, Ardoan, garagardoan eta sagardoan, hortan bai, hortan gastatzen dugu, zerbait honedateko. Eta ze, garagardoarekin ez dugu hori egiten? Tokian goaztenean, ze kaineroan da honedaten dugu, mesez. Bueno, eta txosnetako aia hori ja delitua da, Ze ur pozein duarek sekulako resak amaten, no? Keba. Hori ez da garagardoa. Keba. Oain hasi gera benetan garagardoa baloratzen. Eta bazen garaia, Honenak Amerikan daude. Bai. Hor ditzen diete craft beer. Pale ale, IPA, APA, baina hori ja beste maila bat da, hori Iraguerreko herrian gaude 2 edo 3 oso zaleak gana garagardoan, eta aizu asteburutan juten gera azokatik azokara garagardo desberdina probatzera. Iruña, Zaragoza, jende asko ezagutzen da, Gu behin genuen, lagun baten garajean, ondo atera zitzaigun, graduazio altukoa. Tximista deitzen zen. Baina, garagardo hauek badakizu. Ez da egunero dan eta mozkortzeko, da? Ardona bezala. Noizean behin edatekoa. Zaporea hartu, disfrutatu, gozatu. Osagarriak. Izena dio bezala garagarra. Paparra entzako legamia oso ona da, bai. Ze osagai dauzkan. Claro, lupuloa, claro. Hori zaporea entzakoa. Bazenekien landare kanabikoa dela. Zea, osagaia, lupuloa esan dut. Malta oso garrantzitsua da. 5 Ostras, txampone mapa daukazue? Bizun?